ba hori ba duda hori arrastratzen zan hemen altzon, ez? Aber erraldoiaren ezurrak hemen dauen enterratuta o lurperatuta dago, ez? Eta pos hori duda hori urtetan zehar arrastratu beharrean, ba gut duda hori ja aklaratzeko intentzioarekin, pues bere hemengo hilerria ondo arakatu ea hemen dauden edo ez jakitea. Osea, erraldoiaren familiakoak enterratuta badaude. Orduan, lehenengo gorpu horiek atera beharko ditugu, ondo banatu, ondo identifikatu, eta gero pues, gehiago begiratu erraldoiaren arrastoak aurkitzen ditugun edo ez. Gorpu aurkituko bagenu eta ezurrak aurkituko bagenitu, lehenengo egiten dena da ondo garbitu, argazkiak ondo egin, posizioa nola dagoen kokatuta hori dena argazken bidez ondo identifikatu, gero garbiketa lan bat dago, dena sailkatzen da kaixetan eta horrela, hori ja Arantzadira eramaten da, eta gero pues, ADN testa, ba, familia kide batekin. Expedizio buru bezala ba, Paco Etxeberria eta Lourdes Errasti, eta gero ekipoko pues, ertzainak diranak, o kriminalistak diranak, bada, ba, beste mediku ikerlari bat, justo neurofisiko, neurobiologoa dana, Naciones Unidaseko bikide, bat baitare beste mediko forense bat, eta ekipoko, bueno, argazkilariak, eta gero baitare pues, dokumentazio teman sartuta dauden, pues, beha, Arantzadiko ikerlariak. Ni naiz igarren belaunaldia eta etxen bai, nola ipintza baserri atortze ginen eta antzion erraldoian irudie, ba bai, beti itzein izan dua, bai, bai. Eta gero azken urteetan pelikulan histori horrekin, eta hoxe, bai, nik seme alabai kontatu izan diet, bai, historio ipuin estiloa, bai. Bueno, etorriak kuriosidadez, pixkat, etxen beti historia entzun izan dugu altzoko erraldoiana, eta guen, bueno, seme alabai kontatu dieten hortan, ba, bueno, etorri zitzaizkigun, ba, nola eta behar zituzen, misterioa argitu behar zuela esanez, eta bueno, ba, jakiteko, ba, hoxe, misterioa argitzea, a ber. Aberregia dan, edo ez dan egie, beti esan izan dudana, ez? Inglesek eman zituztela ezurra, gure amak beti hori izatezun. Ba, izatezun eta esaten du, vamos, guen diken hori izateu. Ba. Un radio. Un esari? Algunas konspirazioa. Dela bi bersio. Bat, lurperatu zutela hemen eta gorpuan. Aztarrak nire daudela. Eta bigarren goa, ba, oztu edo lapurtu edo erosi edo ikerketa bat egiteko eta hemen ikan eraman intzutela. Ikerketa historiko egin nuen, aurreneko informe egin nuen. Orduan, zer daukagu baiestatzea era ziurrean? Ba, daukagu baiestatzea hemen lurperatu zutela eta hor. Eta gero, esaldi guztietan gainetikan, inorke ez du datu bat jarri hemen ikan eraman zutela. Hogeigarrengo mendea hasieran egon zen jende hemengo lanak hemengo hilerriari buruz lan egin zuena, eta inoiz ez dute aipatzen lapurtu izan zen. Kontua da, eta hori de hipotesi bat da, zukote bali mazara hilerri batera, zartze bali mazara horako kajetan. Normala dan bezala, 50 urte beranduago, esatea ez dago ezer. Ez, baina ez dute egon behar, ez zer ere, bertzen dut, kaja guztildu da alako, ez horrela. Eta gero, beste gorpuak lurperatze zuten neinean normalena dela batzuk kendu besteak sartzeko. Altzon nahi gehagoain Arantzadikin, Carlos Almorzakin, orrimen historikoari buruz nahi dugu lantxo bat egin, eta hor duen, ba, burutu zaigu, ba, jake Arantzadiko hemen dabiltzate, ba, bueno, pixkat, aprobetsatu, beti duda neon geha, beti zalantza neon geha, ez da bai datzen, ba, ondiaren ondakinak hemen dauden, edo ez dauden, edo batzuk esategu ez, beste batzuk bai ez, eta hor duen, nola bai, ba, ziurtatu behar dugu, hemen dauden, edo ez. Jarri ginen harremanetan, Carlosekin, Arantzadikoekin, eta erantzuna berehala izan da, bai, oso azkarra, eta gero, ba hori, berehala antolatu dute dana, bai, oso ondo portatu dira, Arantzadiko, bai.
Venga.